Kaixo denoi, saioak bidali zidan puntua eta honela segiko diote bertsokateei. Faltan dauzkagu denok, famili lagunak, egunero buruan gertuko kutxunak, eskerrak sendagile, artista jostunak, alaitzen dizkigute momentu ilunak, laizter pasako dira korona egunak, laizter pasako dira korona egunak. Bueno, hauxe nire zatia, eta bain puntua jarriko diote lagun handi bati. Bera gaztetan bertsozalea zan, baina, bueno, gero eskualoiakin entretenitu zan, eta bertsolaitza pixkat alboratuta izan du azken urtetan. Halare, bueno, nik uste badaukala gaitasuna nire puntu honi segida emateko. Bera, Markel beltza ideak ez da. Hauxe da nire puntua Markelentzako. Ilea paindegira, noiz joango gera,